Josu Erkoreka, egunon, eta ondo etorri? Egunon, bai. Zer modu zagoz? Ondo. Eguraldizen gora bera, baina negue badata, tokaten dena. Eta neguate joka dagoenean, beti, hemen Bilbon eta baita Lekeition be, Santo Tomas eguna ospatzen da, gaur 8 izango da, Santo Tomas eguna. Kontua da, ertzainak borrukan eta Euspel sindikatuak Bilboko sarreretan, astelenetik eguenera bitarte, astelenetik Santo Tomas egunera bitarte eta baita, barikuan be manifestazioak, mobilizazioak, autokarabanak deitu da bezala, Bilboko sarrerak blokeetako helburuagaz, goizeko 8etan jarri izan dabe egunero hitzordua. Protestaldi barri honek zer pentsaua emoten deutzu? Bueno, protestak egiteko eredu horri buruzko nire iritzi pertsonala ez dut emango. Sindikatuak eurek eta euren gandik irtendako iritzi bat da hau, oso txarto ikusi dabe eredu hori. Besteak beste, jente askok eta askok gure artean kontuan izan da hemen trafikoaren ardura ertzaintzaren eskuetan dagoela. Egunero ikusten da, besteak beste, ertzainak karreteratan, errepideetan eta besteak beste multa jartzen da bezala, ezta. Eta orduan errepidean gaizki oker ibiltzearren multa jartzen da bezanak, eurek naita errepidea blokeatzen ibiltea, ez dela ikusgarria eta gizarteak ez daula ontzat hartzen hori, txartu ikusten daula eta kolektiboaren beraren irudiaren kaltetan doala. Nik ez dut esan, sindikatuak eurek esan dabe, ez dabela eredu horregaz batek egiten. Beraz, hor dago mahai gainean kritika, eurek egindakoa, nik neuk ere ikusten dut neurri baten, gizarteak ez daula ulertzen eredu hori, eta eurek ikusiko dabe zertan jokaten diren, eta euren irudiagaz zer egin gure daben, edo zelan jokatu gure daben, ez da? Sindikatuek euren aldarrikapenak ase betetzeko negoziazioak zelan doaz, zemotatako komunikazio kanala dago momentu honetan segurtasun sailaren eta sindikatuen artean? Bueno, hor manifestazio hori deitu dagoena, egia da, bitartean sindikatuak dagoela. Baina, plataforma horrek ez dauka ordezkaritzarik berez. Ez dauka esan hauteskundetara aurkeztu, ez da ordezkaritzarik lortu, mai sektorialean ordezkaritzarik ez dauka. Beraz, esaten dabe negoziaziorako borondaterik ez dagoela, baina eurekin negoziazioa ezinezkoa izango litzateke, naita ere eurekin, ze horretarako gaituta, habilitatuta legez bentsat ez dagoz, beste sindikatu batzuk bai badagoz, legez eratuta dagozenak urteetan, hauteskundeetan parte hartu dabenak, ordezkaritza bat eskuratu dabenak, eta mailan presentzia daukatu. Eurakaz, ernegaz, zipegaz, esanegaz, euspelegaz zelandoaz hartu monak? Bueno, hartu monak, guk ez dugu hartu monik aportu, guk harrera zabala daukagu beraiekiko eta euren plantamentuekiko. Kontua da, azken batzarretan, izan ditugun azken batzarretan, beti etorri direla gai batkar batekin. Ez ertzaintzaren eta ertzain konkretuen eguneroko goraberak bideratzeko asmoarekin. Etorri beti bakarrik soldaten igoera nagusi bat, orokor bat talde guztiarentzat, kolektibo guztiarentzat eta horrelako planteamentuekin. Neurri handi batean segurtasun sailak dituen eskumenetatik kanpo dagozan plantamentuekin. Berez, aplikatzekotan funtzio publiko guztiari aplikatu beharko litzaioke izan plantamentuekin. Eta orduan horrek ez dagoz gure eskuetan. Zaten dabe, Zapateroren garaian, Zapaterok egindako plantamentuen ondorioz galdutako erosteko gaitasuna berreskuratu behar dela, eta baina hori, rebendikazio hori ez dago ertzaintzaren abagarri funtzio publiko guztiak dauka hori. Bere kasuan, garai hartan hartutako neurriak funtzio publiko guztien aplikatu zirelako. Orduan, ertzaintzaren kasuan bakarrik hori bideratzea, atarakuntu zer nolako arazoa sortuko leuken kolektibo horren eta gainontzeko kolektiboen artean, ez da? Atzo bertan jakin genduan, Eusko Jaurlaritzak lan eskaintza publiko barria eta funtzio publikoari buruz berbaz gabizan honetan, OPE barria iragarri dauela, 3.000 gora lanpostu, 100 bat ertzaintzan. Ertzainen promozio barri honegaz, zeintzuk behar izan kubridu gure dozu ez? Bueno, deialdi horretan sartzen dira gaur-gaurkoz, gero urtean zehar deialdi hori aberaztu daiteke, plaza berriekin sortzen baldin badira barriak, ez da? Baina momentu honetan hor 100 plaza horietan 50 trafiko espezialitaterako dira eta beste 50 ikerketa kriminalerako. Horrek dira
gaurkoz ertzaintzaren antolakuntzan egoerarik ahulenean dagozan unitateak. Arrazoi diferenteekatik, orain ez da kontua horrek azaltzen jartzekoa, baina errealitatea horixe da, eta preminik badago batez ere betetzeko plaza horietan dago, bakante gehiago dagoelako, eta momentu honetan jenteak alde gehiago egiten dagoelako plaza horietatik bertara zoatea baino. Denetarik dago, baina beriziki erakargarriak ez dira. Orduan, deialdiak ere horretarako egin behar dira, lanpostuak betetzeko, eta ahultasun hori neurri batean bideratzeko edo gainditzeko. Urreratu gaitesan orain Bilboko portura. Izan be, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSOek berbatutakoaren arauera, ertzaintza arduratuko da, Bilboko portuko segurtasunaren antolakuntzaz. Zeintzuk kompetentzia zehatze eukingo dauz ertzaintzak, hau da, ertzainek, zeintzuk betekizun zehatze eukingo da bez, hau guztia egi bihurtzen danean Bilboko portuan? Bueno, eske momentu honetan, paradoja bat gertatzen dago Bilboko portuan, badago segurtasunari buruzko dekretu bat, portuen segurtasunari buruzko dekretu bat, dekretu horretan, esaten da, zedatutakoaren arabera banatuko direla eskumenak hor jokoan dagozan kidego poliziale diferenteen artean, bai, Polizia Nazional ere badago, karnetak, pasaportien kontrola eta estrangeriari lotutako kontrol guztia eurei dagokielako, gero Guardia Zibila badago, aduanari lotutako guztia euren eskumeneko badalako, baina portuan, esate baterako momentu honetan manifestaldi bat egongo balitz. Ala beste era bateko delitu bat egongo balitz, ez aduanekin, ez estrangeriarekin ez daukana zerikusirik, orduan ertzantza sartuko litzateke. Paradoja zein da, dekretu horretan organo bat aurrikusten da esaten dagoena, besteak beste segurtasuna arduratzeko eta horri buruzko aholkuak eta emoteko, polizia guztiak egongo dela presente. Baina, dekretua idatzi zenean, Madrileko dekretu da, lekuan lekuko autonomian erkidegoko autonomia erkidego bakotzak izan ditzakeen polizien presentzia ez da kontuan hartzen, eta esaten da organo horretan egongo direla cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado bakarrik. Eta orduan, ertzantza organo horretara doanean, han dagozanak batzutan, esaten dautzide, han egoteko presentzia, han eskubiderik ez daukiela, eta handik aldegin behar da bela. Eta dekretua egia da, horrela dago, dekretuak ez ditu aurrikusten presentzia horiek, ertzantzaren parte hartze hori ez du aurrikusten, hori zuzendu beharra dago, ez daukalako zentzurik, eta gaur momentu honetan bertan ere, edozein istripu bat, edozein delitu bat egingo balitz portuan bertan, ala manifestaldi bat egongo balitz, arreta eskaintzeko ertzantza sartu beharko litzateke ertzaintzaren eskumeneko badalako. Eta aitzitik, gero, organo horretan presentziarik ez dauka, bere egunean dekretua aprobatu zenean, kontu honetan hartu ezalako autonomia erkidego batzuetan polizia propioa dago zala. Eta dekretu horren esabatzeagaz batera, edo dekretu horren moldaketeagaz batera, eskumenaren eskualdatzea etorriko litzateke? Bueno, ez dauka zerikusirik, hau segurtasuna da. Hau da, portuaren joan etorria eta eskumenaren kontua beste bide batetik doa. Baina hau da, momentu honetan, oztopoa den desegokitasun bat zuzentzea, eta errealitatea zein dan, eta legearen arabera eskumenen banaketa zein dan kontuan hartuta, dekretu horren arauketa egokitzea legeak ezartzen duen eskumen banaketa. Beraz, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSOek berbatutako horretan dekretuaren aldaketea, baino ez da alarrikatzen edo izenpetzen? Bueno, kasu puntual horretan bai, gero badira beste batzuk akordio horretan, badira ertzaintzari buruzko beste puntu batzuk ere eragin gehiago eta handiagoa daukienak. Akordua aurrez aurre hartuta, ertzaintzak 8.000 ertzain baino gehiago daukaz plantillan. Azaroaren hasieran 3 hilabeteko epean eskumen horren aldaketea egingo dala, esaten zen, edo behintzat dekretu horren moldaketa, eta zuk aitatzen dozuzan beste puntu horren garapena bebai. Zenbat ertzain bideratuko litzatekez otsailetik aurrera, agustia aurrera badoa, 8.000 ertzainen plantillatik Bilboko portura? Baina hor, plantilla ez taldatuko, plantilla beste bide batetik doalako. Plantilla adostuta dago segurtasun batzordean, adostuta dago, eta urteetan 8.000 efektibotan jarrita dago, hor kokatuta dago, ezta? Gaurkoz, inoiz planteatua izan da, plantilla hori handitzearen aukera edo posibilitate hori planteatu, mai gaineratu izan da, baina kontuan izan da,
maila konparatuan, beste autonomia erkidego batzuekin konparatuta, bereziki Kataluniarekin konparatuta, ertzaintzaren pisua, Euskadiko errealitate demografikoaren esparruan, haundiagoa dela, Mossoen pisua Kataluniakoan kontuan hartuta baino ikusten da, ez garala gutxiago proportzioan eurek direna baino. Eta gero ikusten da baita ere, Euskadin, hau da, biztanleko dagoen polizien kopurua, tasa hori, Europan ez dela bajuenetakoa, altuenetakoa baino. Beraz, ez da erreza justifikatzea ertzaintzak bere plantilla handitu behar duenik, ez da erreza. Horregatik, honek ez dira berez funtzio barriak, ertzaintzak eskuratuko dituen funtzio barriak. Ze orain bere, segurtasun publikoa portuaren barruan, esan doan moduan, ertzaintzari dagokio. Kontua da, gero ertzaintzari ukatu egiten jakola, horri buruzko erabakiak hartzen diren organuetan presentzia bat. Hori ukatu egiten jakola, dekretu horrek horrela sartzen dagoelako. Orduan, orain arteko jardunean jarraituko leuke ertzaintzak, orain arteko efektiboekin, baina lekuetan egonda, eta organo horietan presentzia zuzena eta euren iritziak eta erabakiak eta ekarpenak egiteko moduan egoteko modukoa. Bilboko portuko aitatzen gabiz, baina bada beste eskumen aldaketa bat, PSOEren eta EAJaren arteko adostasun horretan agertzen dana, berbarako Renfek daukasan trenbideena eta Renfek daukasan aldirietako zerbitzuena. Orain dela egun gitxi, Olatz Garamendi sailburuak gutuna igorri eutzan, Espainiako gobernuari proposatuz 3 hilabeteko epe horretan berbatutako batzuk egi bihurtzen hasi beharko litzateke zala. Erantzunik izan dozue Jaurlaritzan, zelan dau, beregi trenen asuntoa? Bueno, datorren martitzenean dago iragarrita ja batzar bat izango dela, lehenengoko batzar hori, ze elkarrizketak telefono bidezkoak eta izan dira, baina lehenengoko batzar izango da, apurrete gora ikusteko eta tanteatzeko ze jarreratan dagozan Madrilen benetan horreri, konpromiso horrei bide emoteko, ala ez emoteko, ezta? Egia da, konpromisoak esaten daula, 3 hilabeteko tarte horretan, gutxienez 3 eskualdaketa horrek gauzatu behar direla, ezta? 3 hilabeteak badoaz, aurrera, zan edot, egunak aurrera doaz, eta hori lehenbalen egin behar da, bien bitartean egun gatzak ditugulako, ze gabon bueltak eta batzarretarako, eta eginkizun publikoetaren aurrera egiteko, ez dira esaten errezenak, jentea oporretan dago, eta, en fin, ez dira esaten errezenak, ez da? Orduan, ikusiko dugu datorren martitzenean batzar horretan ze jarrera erakusten dauzkuen, eta ez dugu lehenengo aldiz berba egingo gai horrei buruz, beriziki ganera tren biden kontuari buruz, edo tren zerbitzuen inguruari buruz, berba asko eta asko eginda dago, eta negoziak eta luzeak eta sakonak eginak dagoz, zailtasuna bebai orain arte, baina, akordio horren helburuetako bat izan da, orain arte agertu diren zailtasun horrek gainditzea eta bideratzea kontua. Ikusiko dugu orain, martitzenean ze jarreratan dagozen. Atzo bertan Espainiako gobernuak eta beste gai bati helduko dautzagu, esaten eban urtarrilean erkidegoetako hezkuntza sailburuak deituko dauzela batzar batera, eta momentu honetan Pilar Alegria ministriak esan dau, institutoetan eta eskoletan telefono mugikorraren erabilerea galarazotea aztertzen da bizala, lehenengo hezkuntzako lehenengo 6 mailetan, eta baita DBH-ko 4 maila horreetan be. Ezagunak izan dira, orain dela aste batzuk Donostiako eta Euskadiko beste zentro batzutan WhatsAppetan agertutako irudi pornografikoak eta chat pornografiko baten izena emoteko mezuak badakite zarela hezkuntza sailburua, baina gai honetan eta zure inguruan be, hezkuntza mundua ondo ezagutzen dozula jakinda, zer etxideko zu? Nik usteot arlo horretan benetan gogoeta sakon bat eta serio bat egin behar dagoela komunitate edukatiboak, gurasoak batez bere. Gu, segurtasun sailak horre implikazio zuzena dauka. Aspalditik gabiltz adierazten eta gizartea ohartzen delitu informatikoak gora doazala. Eta egia da gaur-gaurkoz delitu informatikorik ugariena, maizena gehien emoten dana, fraudea dela, estafa dela, internet bidezko estafa.
hain asko hasi da eredu hori edo delitu hori kaleko estafaia desagertu egin da. Estafa, estampita eta horrek aspaldian ezagunak ditugunak hori desagertu egin dira eta estafari gehienak internet bidez egiten dira. Baina egia da baita ere beste delitu mota batzuk ere interneten gero eta gehiago dagozela eta presentzia arduragarri baten aurrean gauzela, azten doa zelako, eta besteak beste honek dira. Adinez gazteak direnen artean emoten diren delitu batzuk era askotakoak oso kaltegarriak izan aldirenak eta bar. Claro, ertzaintzak bere lana egiten dau, epaileak egingo da beuren lana, ez da beti erraza izaten horrelako delituen jarraipena egitea, ze batek badaki nondik datozen horren jatorria delitu egileen egoeratan ondagoen eta ondagozan eta bar, baina horrek ez badauka poliziak eta epailek egin aldaben lanak espadauka gero gurasoen eta komunitate edukatiboen babesa, ezer gutxi aurreratuko dugu, beraz, implikazio hori beharrezkoa da, eta telefono mobilak garrantzitsuak dira horretarako. Telefono mobil barik horrelakoak ez lirateke emongo, ezta? Eta uste dozu komunidade horrek, hezkuntza komunidadeak ikastetxeen bitartez Espainiako gobernuak araututa, eta akaso erkidegoak kasbe adostuta telefono mugikorraren galarazote horrek lagundu leikela? Zalantza barik. Hor, kolektibo horrek adostu beharko dabe, eta egia da, jarrerak ez dira lezango bardin autonomia erkidego guztietan, gero eskola bakoitzak bere gurasoak, bertako gurasoak eta iritzi propioak eta ukiko dabez, baina nik uste dut partekatu beharko leuki izala, irizpide amankomun batzuk, eta hortik aurrera jokatu, eta poliziaren ikerketarako ere hori oso lagungarria izango litzateke, jakitea zertan gabizen, eta zen neurri hartu daben gurasoak eta komunitate edukatiboak horrek oztopatzeko, horrelako delituen aurrerapena oztopatzeko. Atzo bertan, segurtasun sailak Andraskoak indarkeria matxistaren aurrean modu integralean babesteko plan estrategikoaren barri emon eban, zertzela da batzuk ezagutara zuzendu esan, emakumeen kontrako indarkeriari aurre egiteko. Gai honetan, orain arte egin ez dan zer egin leiteke? Alde batetik, horretarako dagozan taldeak indartu, handitu eta indartu. Delitua gora doa, delitu estrategikoa da ertzaintzarentzat, eta orduan baliabide gehiago inplikatu behar dira horretarako. Orduan, barne antolaketa, berrantolaketa bat egin dugu, bultzatu dugu, eta lanpostuen zerrendan, igoera nabarmen bat gauzatu dugu, horretara, delitu horien kontra jardunean ibiliko dan dabilen taldearen egituran. Igoera nabarmen bat. Gero beste neurri batzuk. Guk badaukagu aspalditik tresna bat emakumeen egoera ebaluatzeko, arrisku egoera ebaluatzeko, ezta? Tresna hori gaurkotu beharra dago, unibertsitateak egin eban beregunean, ondala urte batzuk, 10 urte edo, baina arrezkero delitu horrek ere bere bilakaera dauka, gero eskarmentuak eta esperientziak ere asko erakutsi dauzku horretan, aurrikusi barik egozan gozo batzuk gero emon egiten derala errealitatean, esate baterako, poliziaren babesa, ala epaileek erabakitako babesa emakume bati gauzatzen direnean, gertatzen dira batzutan emakumeak ez dagoela gure horretan sartu. Arbuiatu egiten dagoela babes hori. Besteak beste, hor sarri askotan dependentzia emozionala handia moten delako, eta gizonezkoak izugarrizko eragina daukalako oraindik ere emakumearengan naiz eta honek tatu txarra jaso, eta orduan, kasu horretan, berezko joera izango litzateke, emakumera gure espadao, babesa ere uldu egingo dugu. Eta konturatzen hasita gagoz, hori ez dela horrela, eta kontrakoa, segurazki, indartu egin behar dela, eta sendotu egin behar dela babes hori, eta hor bere, esate baterako, neurri berriak eta protokolo berriak lantzen eta bideratu daguz, asko diseinatuta dagoz eta martxan jartzeko moduan. Esan edot hor, zerobetu badago, beti gagozalako jarrera autokritikoan eta esperientzia bat jaso eta gero ikusteko zertan hobetu aldugun eta zertan ertzaintzak bere jardunak eta joka moldeak eta hobetu aldauzan. Eta bide horretatik dator, esperientziak erakutsita, plan hau benetan, beste klabe batean
erantzuteko estrategikoa dan delito bati, ez da. Hilabete gitxi batzu barru, ez dakigu zenbat hilabete izango diran, baina herri honetan legebiltzarrerako hauteskundeak izango dira, Iñigo Urkullu lehendakariari jagoko, eta berak esan dau, berak botako dauela data hori, ondoen komeni jakonean, eta berak erabakitzen dauen momentu horretan. Izaskun Bilbaok esan dau, Bruselas itxiko dauela, Bermiora bueltauko dala, Pedro Azpiazuk adirazo da urrengo jaurlaritzan ez dela gongo. Arantza Tapiak atzo bertan esaten eban, bera Eusko Alderdi Jeltzalearen zerrendetan ez dauela, baina gogotsu alderdiak eskatzen deutzonari aurre egiteko. Gorputzak zer eskatzen deutzu zuri? Bueno, gorputzak eta inguruak, familiak eta danak. Nik datorren urtean, legialdi amaitzen danerako, mondaigun urtearen erdian edo, nik 24 urte beteko ditut politikaren lehen mailan. 2000 urtean joan nintzen Madrilera, diputatuen kongresura, eta arrezkero, eten barik egonaz bata bestearen atzetik, 24 urtetan lehen mailan beti. Ze Madrilen 8 urte baino gehiagotan bose maila izan nintzen, protagonismo handiarekin eta tentsino handiarekin. Gero lehendakariak deitu ninduen, ona etorri nintzen, hemen ere 8 urtetan arpegi emoten ibili naiz bose maila moduan, eta gero neure ardurak izan ditut, bai justizian, bai administrazio publikoan, bai gobernantzan, orain segurtasun sailan. Urte horretan, benetan aberasgarriak izan dira, ez dut ukatuko, benetan norperarentzat esperientzia ordainezinak direlako, baina desgaste personala eta inguruan, familian ere badakarte. Oporrik ez daukazu, tentsino handiak dituzu, horrek arreta handia eskaintzen dautzu danatarako, eta beraz, 24 urte asko dira, eta nik eskartzen dautzat benetan alderdiari nigan jarritako konfiantza 24 urtetan, hainbat alditan aurkeztu nau hauteskundeetara eta zerrendan aurreko posizioetan, baten baino gehiagotan askotan, lehen posizioan Bizkaiko zerrendetatik, eta eskerrak emon gure dautzadaz baita lehendakariari nigan hainbat urtetan izandako konfiantzagatik, eta baina, lehen maila politikoak desgaste handia dakar, 24 urte bete ditut egikizun horretan, eta asko egin lehike lehen maila politikotik kanpora bere, Euskadiren alde, alderdiaren alde, eta nire interesen alde, esan nik ere nire gogoak eta baditut, eta, Bizkaia irratitik eskerrak emon gura ditu izan zaitugun bakotxean, etorri zarealako, beste batzuk ez da begin zuk bai, eskerrik asko Josu, eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, eta hurrengora arte bai.